izango da, botak baditugu, bai, bale. Orduan egingo duguna izango da fragak, txanoa, eta gero gorputzekoa. Kauen. Bat. Me kauen! Epa, launak hemen gaude bueltan Minecraft hardcorean solasten utzi genuen hemendik azkenean ez dute zer egin kameraz kanpo, baina bueno. Utzi genuen hemen burdintxo hau urtzen eta egingo dutita baten guzti hau mugidu. Vale, a ver. Guzti hau kendu, lur guzti, oza, putxo hau, baina, desegin eta lautu. Zeren eta guk gero lan lur erremurako eta bar izateko, hobeto. Gainera lan, ibaia hemen izena, gainera, bitor ditugu kaktusak. Igual joango gara dira baten kaktusen bila, eta hemen jarriko ditugu, Lan hemen ikurbil izango ditugu kaktusak, eta gero ez gara mugidu behar. Bueno, ez daude bez ez urrun, baina, bueno. Dira baten hartuko ditugu. Janari pizkat eskaz gabiz behar bada bilatu beharko nuke animali batzuk. Hemen pizkat zeid animaliak aurkitzeko, baina bueno. Zan dira zuen jokoaren volumena nahiko altu dagoela, gehiago jetxi dut bai OBS-etik zuzenean, bai jokoarena zuzenean. Nik egia esan da jokoaren soinua ez dut ia entzuten, beraz. Jetxi dut OBS-etik, beraz, printzipioz ez da ia entzun behar. Eta ia janegaren gauza, konpontzen dugun lehenik eta behin. Hombre, ardeak hil alditut, baina printzipioz ez nuke nahi hil, zeren eta holan hemendik baditut ardiak aurrerago egin behar dudanean beste dozer, hemen daude jada. Bat, bi, hiru, eta lau. Ez dute beharurik, bakarrik behar duten gauza bakarra area da. Jakin dezazuen. Hau tapatuko dut pizkatxo bat. Eta behar bada jarriko dizuet pizkat kamera harinean, hau pizkat aspergarri egin alderako, bakarrik hau tapatzetarako, beraz. Grabatu egingo dut, baina gero kamera harinean kamera harinean jarriko dut eta listo, bale, lagunok, beraz, hori, gero bukatzean, itzuliko naiz, bale, orain arte.
Bueno, ba, azkenengo bost blokeak jartzea falta zaizkigu, bale? Ez da ezeria. Hartuko dugu burdina, eta ingo ditugu burdinezko erramentak. Eta ja, askoz ere hobeagoak dira. Jarriko dugu lau printzipioz. Eta pikotxa dugu, ingo dugu hau. Hau. Egingo dugu espata baita be. Lan burdinezko espata badekogu. Eta burdinezko hauze. Hau hemen. Hau ona. Eta gero egingo duguna izango da. Botak baditugu, bai. Vale. Orduan egingo duguna izango da. Fragak. Txanoa. Eta gero, gorputzekoa. Kaguen. Bat. Me kaguen. Bale, oso ondo robote. Bikain, Bikaineko egin dut oraintxe bertan. Bikaineko serio honetako lehenengo faile epikoa. Ui, eta gau egiten ari da. Beraz, lolo egiteko momentua. Zerako faile bitxia egin dugun hemen azteko ja, Kauen da, letxe. Egin dut hau lan, pentsatu duelako, beste harri baten, ez dakit, igual ez dakit harri ona edo, ez dakit, harri baten eslabak egitea. Eta ziurazki, izango da narria, izango da hau, osea, estona landuta, osea, hau da, landuta esan nahi dut labetik pasata, eta gero lau jartzen dituzu batera, eta egiten da, esango dut, egiten da bestea, hobeagoa, osea, politago dana biztarako. Zetoen ateratzen bestaren izena. Ez daukagu janari asko, ez da ideia oso ona. Hau pizkat desente utzi beharko genuke. Igotzeko eta jeisteko. Olantxe. Jode, beti hartuko dut sustoa landare honekin, benetan. Osea, eramango dut, hori bestea emango dut hor sustoa beti. Vale, ikatza. Landare burdin gehiago hartzea, hoberen izango litzateke, bestela... Baitu, lehenago esaten dut eta burdin gehiago ateratzen da, osea... Hau, pale, beta oso ona izan da, hau, epa. Momentuz, errekurtsoak batu behar dira, ez dakit nik be kameraz kanpo ingo dudan, zeo zer edo. Ikusiko dut, porque, claro, kameraz kanpo jolastea ondo dago, ez? Ezoi ez espertzeko adibidez honekin, errekurtso bilaketa gauza honekin. Baina, hiltzen banaiz, kriston putada da, ez duzuelako ikusten, orduan, klaro. Zaila da alako gauzak egitea, ez? Ez dakit nola egingo dudan, edo jane egingo ditugun bai edo bai. Zuek dena ikusteko, eta ez bakarrik dena ikusteko, bezik eta hiltzen banaiz zuek ikusteko. Orduan, zaila esango da, behar bada, hor, zer komentatu egiten didazu eta nik, momentu aspergarri hauetan, zuen galderei edo erantzun, edo historia konta, ez dakit, benetan. Ez dakit nora egin. Burdina. Burdin gehiago. Ikatza momentuz, badekogu. Soberan ez dago inoiz, ez, baina horrentxe bertan ego dut burdin gehiago hartu. Adibidez. Eta pixkat, hasi barkara pentsako horbe diamanteen bila joate, baina lehenengo pizkatxo bat guzti hau esploratu nahi dut, eta gero hasi nahi dut koba propioak egiten, ez? Hau da,
Bai, egitau divertigarriagoa dela, baina ritmo aseguru batetan joan behar gara, eta seguruena da koba propioak egitea, kontrolatuak daudelako, ez daulako inolako kreaturarik inguruan, eta goza guzti horien gatik, bale? Venga, eta hiru burdin, hartuko du ikatz pixkat gehiago eta joango gara gora berriz. Ia pixkat janaria lortzen dugun eta alakoak. Baina ea hortua, pizkatxo bat, aurrera egin dezakegun, edo egin dezake, pizkat nik aguantatuz janariaren mogida. Holan ez ditut animaliak hil beharko. Egia esan nahi ez ditut animaliak hil nahi. Eta ere gutxiago arditxoak. Hortik momentuz... A ber... Bitu burdina dau. Burdin gehiago, ongi... Zomaten ezer dagoenik, bale. Osa, hau aseguruan dau. Meategi hau, bale, ongi. Hori ona da beti. Hortz. Hemen ezin badira ja kreaturarik egon, inoiz baino beto. Inoiz baino beto. Hau grabatzen dago oraintxe, baina, bueno, oraintxe, klaro, zuentzako gaur nik grabatzen ari nahi zau, gaur martitzena. Ziurazki, bideo programatuta ditut, eta mazazpila arte, espandabiltzarto osteguna dala, ba, ziurazki hau ostiralean aterako da, osaz, bigarren saioa, bale? Zuentzako ostirala izango da. Eta ostiralerako nila urrengo bidak be, preste izango ditut gainera, bera ez, inoiz baino beto. Eustut kidea, esan didara kide batekin gratu naiz grabatzeko. Ba ez. Vale, basta izan, kidea, primera. Claro, baina eske, claro, kide batekin gratu naiz grabatzeko ingo dugula bere kanalean abenturazko mapa bat, baina koska dau edo arazoa dau nik gero joan beharra daukadala gauzatzuk egitera. Vale, dantzariaren bizitza honetan taldea lagundu behar da, batzutan, vale? Osea, YouTubeen izan behin astu egin behar dut eta dantza taldera nire bizitza emon. Eta etorri gara hemendik ez banabiltza hartu. Nik igotzen gaude, ez da izan hemendik, behitu ja, galduta nago. Bai, izan da hemendik, bai, egin behar ditut kartelak eta jarri nondik etorri nahi izan, Bestera, kristonekoa galduko naiz. Venga. Hau da egin egeran. Bale, jopeitu deko, ibai bat alde batetan eta este batetan, osea, laku bat. Toki paregabeagoa, imposible. Eske ditut. Joder, ematen du kriston haize boladak daude egiten, eta ematen du uria dabilela, eta haize boladak dira. Bale, hauar eta sartuko dugu burdina lehenik eta egin behar bada. Landare hortik jarriko dugu, landarea 5. Tuz, hortze berton, eta hartuko ditugu falta diren 5 horiek hori bukatzeko. Hau, eta 5. Eta ben jarriko ditugu. Eta listo. Eta ben ja dena laututa. Hau kendu beharko nuke, behar bada kenduko dut hobeto. Eta holan... Jodera izarek, hori bai. Aizea gelditzen denean, kriston zaparra da botako da. Bale. Primeran. Urrengokoa pentsatu behar dudana da, etxean ora eraiki eta bar. Lan pizka bat elegante ustegatik. Horretarako... Harriak erabiliko ditugu. Gure Minecraft saioan bezala, harri ezberdinak. Nik uste dut etxearen paretak txuri izango ditu dela. Politena dela, nire ustez. Edo nire gustorako gutxienez. Politana dela. Hor, aukenduko dut. Vale. Hortxe,
Tuko dugu hemendik pizkatxo bat, eta gero ingo ditugu blokeak, hau da landua, harri hau baina landuan. Vale, bidea ez osteak ez, alik eta ostea gehien saiesteko behiratzen ari nintzen. Ez du nahi hemendik etorri eta kriston jausiera bat eta bizitza erdia galdu. Ulertuko duzuenez, jolasteko era honetan bizitza dagoen gauzarik garrantzitsuena ez hurrengokoa. Vale, hartuko dugu guzti hau. Edo aldugun gehiena. Horrarte, ez dugu emon gehiagorako, epa. Hortz. Pikotxa gau geratu garata. Ea ba. Iep. Bale, hau hasi da. Bale, ongi bi eman dizkit, primeran, hori da, bestela bakarra ematen badit, pizka txarto. Bale, hau zeran da, bale, ama, 6 aurtu dira. Dinot, harri hau landua dela. Eta orduan, hemen eskinetan, bale, ondo, rabote. Ondo, inteligente. Hasi zara ondo, pentsatzen nahi naiz eskinak egurrez egitea. Egur hau, ez hau. Epa. Venga, pikotxa dekogu. Eta erraiz joaten ari daia eguna, ostia. Bale, horretarako, behar bada soetxau kenduko dugu, printzipioz. Bale. Eta ziko gara eskinak holan eginez, adibidez. Osea, gero batuko dut, bale, baina hemen igual egurreko eta egiten dut. Epa. Gau ez bakarrik lo egin dezakezu. Ongi. Hendik gaua eguna guandata. Hortxe, primeran. Zenbat goaz, por txerto, grabatzen, 20 minutu, bale. Primera, bueno, 20 minutu, gero kamaradainarekin eta bar. Bala bolan. Hortxe. Hau hemendik. Epa. Bale, hau bolan. Tendu dana igual hemendik atzetik irtera bat eta hemen portu txigitxo bat. Ibaitxoan. Eskate lelauago, onarte edo bota lurra eta hor portutxo bat eraiki. Okurritzen zaito lan txorradaren bat egitagatik, pizko bat. 2 eta 3 gutxienez beharko ditugu. Ez, hau da. Bai, hori da. Ez bana biltzartu, Batzutan Alzheimerra badakizuela jo egiten nahuela, ja urteak naberitzen dirala. Bale, hau bat, 2 eta 3. Askurea. 2 eta 3. Ongi. Orduan, hemen egingo dut lehiatilako narte. Olantxe, todo elegante. Hemen printzipioz ezebez. Edo lauko lehio bat. Ez, printzipioz... printzipioz... Hemen ezebez, bale? Baina, hauken duko dut ez duku lauko harri askori... Osa, jeitxe behar gara harri gehiago bila. Momentuz... Hemen erabiliko dugu hau eta ingo dugu atearen markoa. Eta atea hor joango da. Bueno, ateak, biko ate bat. Hortxe. Hori da.
Hori duk hori, bai. Eta ena bolan. Momentuz, eta gero orgoian ja ikusiko dugu. Arkistu nahi zebo. Ba, izea gelditzen denean, botako duen kriston troma. Impresionante izango da. Bueno, zuentzako ja, ikusten duzenean ja, troma aspaldi pasako zan, baina bueno. Iop. Vale, hau hartu, hau sartu. Vale, ingo dugu ja gorputzeko babesa. Lehen eman digun epic file hori. Vale. Burdina gorde ingo dugu momentuz. Eta janariarena B. Vale. Eta behar dugu harritxuri gehiago. Tuko pizkatxo bat gehiago. Harria labean dagoen bitartean. Ez dudana gogoratzen da, uste dut baietz egin alzirela eslabak harri landuaren gero egin alden beste harri horrekin. Ez nabil oso ondo, oso memoriaz hitz egiten ari naiz, egia esan da. Eta ez dut oso ondo gogoratzen egin albazen edo ez. Holan. Vale. Ongi. Harri gehiago, mesedez. Harria behar dudala etxa ere ikitzeko. Opa. Aldugun dana eramango dugu. Iop. Hemen bada espada argitxo bat jarriko dugu. Nezean Minecraftaz fidatzen. Hor bat batean agertzen zaizula kriston hor hemen bertan kapaz agertzeko moben bat. Ede. Pausa kargatzen nago kaskoak eta kablea josten zait. Hola, hortxe, hortxe, hortxe. Ah, bai. Bai. Vale. Ia egin albazen harri honekin eslabak. Bai. Vale. Eske harri hau politagoa da, bideak eta bare egiteko nik uste askoz ere politago geratuko zaio. Beitu, askoz ere eleganteago, jo, Ideia da. Upo. Behar bada. Onarte. Tamen eskailera batzuk jartzea. Adibidez. Eta hor atea joango litzateke. Ate desente polit bat. Epa. Boten zeida laskua. Bueno, polita. Zer gustatzen ate asko, baina, bueno, momentuz dagoena da. Konformatu beharra. Hemen belela, lehiatela jarriko ditu. A tomar por las flies. Hortz. Eta hemen baina hemen egingo duguna da pizkat hemen irekita utzi. Hemen kristalak jartzen dugun bitartean eta bargelo teiatua jarri alizateko. Ez dakiz zerekin egingo dugun teiatua zurazki egurrarekin. Ez dut hauen eskailerak begin aldirera. Ez banda biltzarto memoriaz. Bai, hiru. Vale. Eta hemen
Eta askaz ere aukenduko dut hemen pizka bat desente izateko espazioa. Aukenduko dut. Eta gainera ingo dudana da hemen aukendu. Behar bada, itxoin, kendu baino gehiago. Egon, Hau, holan uzten badut. Beitu, eleganteago. Bai, gustokoago daukate. Holan gustokoago daukat, beitu. Beitu, osea, igual ez duzu ondo ikusten oraindik ideia, baina... Xup. Hau, onarte izan. Hau, hemen tapa dezakegu pizkatxo bat, hor... Ja, gehiago eleganteago jartzeko, eta hemen eslaba jarriko ditugu. Hemen. Beitu, ikatxa. Pastilla. Hemen eslabak. Hemen ez. Justo bloke erdi berago. Amentxe. Eta hemendik bideetxoa joan egiten eslabekin. Hemen tauia, iaia honekin tapatuta utzi dezakegu. Hor ja super elegante. Holan pizkatxo bat. Euskal klaustrofobikoa tamaina aldetik, baina hortxe. Hau jartzen dut. Hau hemen, eta hemen beste bat behar dugu, adibidez aukenduko dut. Eta hemen jarri. Eta hemen dira joango gara pizkat bidea egiten, eta... ikusten duan azkenean ardia hil beharko dudala, Eta hori ez dut guztoko egitea. Zenbat daramagu... Bueno! Pasatu zaiden bola. Besterik gabe hau izan da gaurko saioa, espero zuen guztoko izatea, guztoko izan badezue, baki zein behar duzuen, eta besterik gabe, urrengo latera, agur!